Ni Oier Azkuna ganaz eta Areto Futbolian eskola izango jolaste dut. Lau urte indituzu Lauburun, Ibarran, jokalari moduan, eta erabaki duzu berriz be etxera itzultzia. Bueno, Eskoriatza Areto Futbolera. Zatik oin? Hori da, heldu jaten nien aukeria arafateko, fani nintzen, eta justo harrapauzu uzten unibertsitateko 4 urte horreik, eta ja unibertsitatea baina maituta lan kontuen gatik, zin hauen gauza bitxak konpaginau, eta aukera honena ona tortia esan momentu horretan, eta hemen nahu, oso gustora. Lana eta bigarren mailan jokatzia ez dira batera garratxoko orduan? Ez. Han lau entrenamendu itxen diaztien, gero partiduak bi aztian behin kanpora fanbizare, Valentziara, Zaragozara, Erriosara eta ezin die bi gauzak nire kasuan behintzat. 4 urte pasau dira, zuk ipatu duzu. Ze hasi, Oier hasi zen Areto Futbolian Eskoriatzan. Zu atxagualtarra zara, baina Areto Futbolian hemen. Hori da, txikitan egun gauen bastante vuelta, egon nintzen bai futbolien udan, gero Areto Futbolian, gero berriro bai noen futbola, baina kaetietatik aurrera egon nintzen Eskoriatzan, eta hori, oindala 4 urte arte, hemen egonaz. Eta oindala 4 urte Ibarrara joan zen Oier, eta oin, buelta dudan Oier horrein artian, diferentzia ondisa dago? Ez da egite gongo da, lehen hori 4 urte gazti haua, baina, esentzia nik uste dut berdina dela. Baina Lauburun 4 urte bigarren mailan ikasiko zeben, seguru? Hori bai. Beste exigentzia maila bat, nivela handiko jokalarixak, kanpokuak, entrenadoria bai nivela handikoa, exigentzia handisa, desplazamenduak, azkenien denbora asko eurekin, eta beste exigentzia maila bat, eta azkenien denbora askoan egotiak, nivela igotziak eruten dugu. Dana dela, Oierrek eukiditu minutuak, Oierre importante izan da Lauburun, ze azkenean 4 urte egotia, baina ez baldin duzu jokatzen ez tozu, ez da, esperientzia hartzen. Zuen kasua ez da izan hori. Ez, lehenengo urtien egon nintzen, uste dut otxaire arte lesen auta, baina hortik aurrera lehenengo 2 urtietan entrenadoriakin kriston konfiantza eta arrazio neukin hauen, eta berak asko konfiantza nigan. Eta gero azkenengo 2 urtea, entrenatzaile berrixakin bai, filin hona aukidot, eta esan eke minutu bastante eukidotela. Igual tramoka ez, minutu gehiago, minutu gutxi hau, segun bai zein zan beste taldia, baina generalian oso posik. Zer burukin itzuli zara etxera? Ulertzen dut, ez dela kompatiblia Areto Futbol semi-profesionalakin, baina zu etorriko zinean hona helburu batzukin, zein da, ze asmokin etorri zara berriz Eskoretzara? Pur bat nivela mantentzia, beste exigentzia maila bat bai, gogoan naukon ez, azkenean lagunekin eta ez eukitzea exigentzia maila hori, ahotz bat azkenean atzetik zein biozun esaten eta olakoak, eta gero helburu deportibo moduen, bigarren mailara hori igoeria eta lagunekin eta Eskoretzakin itxia, hori da helburua. Eta, momentuz, topo duzu? Momentuz... Emaitzei erreparatu barik, Bai. Taldia, girua, jokalarixak... Hori da, azkenien tianek ezagutze dituten jendia da, eta atxabaltakuak, Eskoretzakuak, eta hemen egon nintzenetik jendia mantentzen da, eta hori topa dut. Batzuk hor dauz ondiokan, ez daue Areto Futbola lagagura. Taldiak, aldaketa hundixo eukidea, zu joan zinenetik, uste dut? Entrenatzailetik hasita, jokalari gazte mordo bat, atxabaltako bastante jokalari, futboletik datozenak, eta aldaketia azkenien ni fan nintzen gaztiena, eta oin iztot ez dela holan, eta plantilla buru bat eguneratu ginda, eta hori gaztez beteta dau. Lauburun inozun 4 urtietan, lehen berroitzen egon gara, lehenengo urtean isa jaiztekotan egon zitzen, baina azkenengo beste irurako zonak izan dira, Errege Kopan, ligako talde honenen kontra, Errege Kopan aurrera inozue. Claro, oin derrepente, maila hortatik Eskoriatzara etortiak, emun leike, atzera pauso bat dala. Exigentzia maila gatxik eta nivela gatxik, klaro da azkenien maila bat gutxi hau talde bada, eta alde horretatik bai. Baina azkenien ni bai goguak naukon hemen egoteko, azkenien gero kontuan euki 4 urte egona zela Ibarrara juten, edo atxabaltatik edo Gasteizetik, eta bidai horrek bai gero luzeak itxen die. Eta beste exigentzia maila bat eta lasaitasun baten bila nebilen, eta hemen hori topa dut eta oso gustera nago.
Ze, klaro, ikasketak IBEF ikasi dozu, baina Gasteizen. Eta entrenamenduak Ibarran, Atzalde Junkaran ordu txikitan. Bai. Klaro, joan etorri horreik eskerrak Ikerro zurekin egon eta... Bai, justo lehenengo bi urtiak entrenatzailea Gasteizekoa esan, eta pixua aukin hauen bere etxetik gertu, eta egunero nahien berakin kotxien. Eta gero azkenengo bi urtetan, Arrasatetik Ikerrekin, eta gero azkenengo urtean Zumarragako bat hasi izan, eta hori nik itxenan Zumarragara erun kotxia, eta gero handik Ibarrara bestiakin, baina bai, denbora asko karreteran. Lasaitasun bila, beste exigentzia maila baten bila, etzaten dut disfrutatzea zure helburuetako bat dala? Bai. Helburua zein ja, aurten Eskoriatzarena? Igotzia, bigarren mailara igotzia. Eskenien, exigentzia maila, ez da idea malinterpretau, hemen lehenengo gunetik, klaru, argi helditzu zen exigentzia maila handitza izen bizala, eta azkenien zu bebai hirugarren mailan ez baldin badokotzu exigentzia maila altu bat, bigarren mailara igotzia helburu moduan baldin badokotzu, seguramente ez tozula lortuko. Orduan, exigentzia maila altu bat mantentzia, eta gero, posibilea daukoen, bigarren mailara igotzia, ez? Azkenean erregulartasun hori bilatzia ligan, eta nik uste dut kalitatea eta badauko bera. Uste dut, gehien kostoko gona dana, igual izango dela, denboraldi izan ziar erregularrak mantentzia. Nolako jokalari da Oier Azkunaga? Jokalari askarra, eta, bastante exigentzia eta intensua, uste dut. Lehen galdetu dut, ondala laburura joan zen Oier eta etorri danan arteko diferentzia dutxa dauen, zuk esan dozazu ez dakitzula, baina, nire hemen txoritxoatek esan doz, diferentzia dutxa dauela. Bai, ez dakit, igual kanpotik ikusiko da, baina ni azkenien askonturatu ez da. Igual altotu dela esan, edu nintenien ara intentsitate maila hori lehenengo hilabetietan nenauko lagan, eta entrenamenduak jodi dut amaitzen hauela. Eta hori bai entrenetan dela, eta entrenamenduan ondorioz, fizikoki bai maila hobetu nauen, eta baina bi hastian bi entrenamendukin maila hori mantentzia lortzen duten. Bueno, IBEF ikasita gaur egun dihar duzu, preparadore fiziko moduan, horrek laguntzen dau? Norbera zela dauen jakitzerako orduan, edo txarra da? Ez, txarra ez da. Azkenien, hori, prestatzaile fiziko moduen egotia, itxotu beste jokalari zengan asko pentsatia, eta igual gero zu beste alde batera guztia, baina ez, uste dut hona dala. Azkenien, zu konpara bitxezare bai, lanian plateetan dituzun lanak, zure realidadera zelan trasladau aldituzun pentsatzea duzu, eta oso positiboa dala, seguro. Ondo enkajau dago Oierrek, gaur egungo Eskoriatzaren plantien eta jokatzeko moduan? Bai, nik uste baiet. Seguro kostako jatela, azkenien, entrenatzaile berrizakin, baina nik uste dut adaptabilidade hori badokotela, eta plantian enkajau dautela oso ondo seguro, azkenien ezagutzen gare, eta tipo ireki bat naz, eta alde horretatik bai, eta gero jokuan ondion ikusin bida, baina seguro ez dutela aukiko arazo handirik. Zer zaugarri dako talde honek? Gaztetasuna, energia handixa, intentsitatea, eta igual gol falta, baina bestela ondo. Hori, energia eta goguak. Bueno, eta gainera, ona dako hirugarren mailan dihar duzu zuek eta Mondratek, beraz, denboraldi behintzat, bi derbi bero-bero ukiko ditugu. Horre bela juntzen dago, ezta? Bai, horre bai motiba bitzen dago, gainera ezaguna daukot, Iker Uri bezalgo adibidez, eta goguek ime bai horren kontrako alazteko. Ja behin lauburutik hona horretia, beste maila baten, badakotzu, ez dakit, bete gurako zeuken ametzen bat, areto futbolian, edo partiduz partidu, urtez urte? Ametza, helburu moduan markatu duena, oso helburu saia edo exigentea izango dena, eta bai izango zala osa polit bat, ekipo honekin eta herri txiki honekin bigarren mailara egotzea, uste dut ametz moduan kataloga dauko bela eta nik hori izango nauke. Sandutxa litzake, Eskoriatza herri txiki bada, eta bigarren mailan egotia... Bai, baina hor dauko Ibarran eredua, eura bai uste dut Eskoriatza moduko hori badala. 4.000 edo biztanlekin, eta posible dala dakigu eta lanera. Oier, sorte hon, disfrutau, gozatu, ikasi eta erakutsi zeia zure beteranotasunak beste gazti erakusteko balixoko dutzu, eta dia diongo gara. Bale, oso ondo. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri.